Bueno, ba, Julen Díaz de Argote, gazteiztarra da, arkeologoa, okorrezpan hau, eta Gasteizen 1976ko martxoaren 3ko gertakarien memoria lantzen eman ditu urte dexente, ba, lehenengo martxoak 3 elkartean, eta handik ezagutu izan du, ba, Gasteizko martxoak 3 memoria unearen eraketa prozesua, ba, bai elkartea eta instituzio publikoak eta Eliza bera ere barne hartze ditu memoria unea, eta gaur egun justu memoria gune hortako proiektu arduradun gisa egiten du lana. Beraz, esperientzia hortatik hitz egitea gonbidatu du, eta beste gabe, asker zurea da hitza. Vale. Ba, mi esker Udako Euskal Unibertsitateko saio honetara etortzeagatik, eta bueno, esan duen bezala Julen Díaz de Argote naiz, Gasteiztik nator, eta ba, pixkat nire helburua da, ba, lehenik eta behin pixkat ezautzen ez duzuen entzat edo testu inguru bat asaltzea pixkat segertatu zen 1976ko martxoaren 3ko sarraski horretan Gasteizen. Gero ere, ba, nolabait azpimarratzea edo azaltzea martxoaren 3ko elkarteak urte luze hauetan egindako lana, memoria gara elkartea zelan sortu zen, ba, bueno, komentatu dugun memoria gune hori sortzeko sortzeko lana edo hartu zuen elkartea. Eta ja amaitzen joateko, ba, bueno, pixkat zertan gauden, ez? Zertan gauden lanean gaur egun, memoria gune hori sortze aldera. Eta amaitzeko, eta pixkat ba, jardunaldi hauen edo gaurko egunaren tematika horrekin bukatzeko, ba, pixkat gogoeta batez, memoria eta martxoari iruko memoria eta gazteen arteko lotura horretan. Datu, bueno, historiko edo demografiko batzuk emateko, ba, bueno, lehenik eta inkokatu behar gara, ba, 40ko hamarkadako Gasteiz horretan, Gasteiz herri handi bat zen, garai horretan, 40 mila biztanle ingurukoa, eta, ba, bueno, ja, 60 azkunde fase izugarri bat izan zuen, demografikoa eta urbanistikoa, bertan ikusi dezakezuen bezala, eta heldu zen izatera, ba, ja, gaur egun ezagutzen dugun Gasteiz, ez? Lakua, Zabalgana eta Salburuako auzoak enduta. Honek ere, ba, populazioaren ikuspegitik erain zuen aldaketa izugarriak bizitzea, ez? Bertan ikusten duzuen, ba, 50ko hamarkadan, 50.000 pertsona zituen Gasteizek, eta ba, 1975ra heldu zen 160.000 biztanle izatera, ez? Gehien bat, ba, garai hoietan, Gasteizen bizi zen jendearen gehiengoa ezen gasteiztarra, beste leku batzuetatik etorria zen, eta Espainiako estatuan izan zen demografikoki gehien hasi izan zen hiria. Beste alde batetatik, ba, Araba bazen oso leku nekazaria, abeltzaina, ez, lehenengo sektorean oso zentratua, baina ba, denboraekin industrializazio handia jasan zuen, ez, baita ere, ba, Gipuzkoatik eta Bizkaitik etorritako kapitalarekin hasiera batetan, eta ba, pisu horrek ere eragin zuen lanesku beharra izatea, eta hori dela eta ba, familia langile asko etorri izan ziren leku ezberdinetatik bertara, ba, industrian sortzen ari ziren industrian eta enpresetan lan egitera. Testunguru horretan gertatu ziren 1976ko grebak, naiz eta martxoaren 3an zentratu, ba, bueno, urtarriletik zeuden greban langileak, eta ba, bi greba orokor egon ziren urtarrila eta otsailan, eta hau zen martxoaren 3koa, ba, gertatu zen 3.a edo ez. Ez bakarrik hori, baizik eta ja lehendik bazegoen Gasteizen mobilizaziorako eta ba, lan baldintza hobeak eskatzeko tradizio bat 1972ko Michelingo grebatik zetorrena, indar handia izan zuena baita ere,
Eta nolait kokatu behar gara testu inguru honetan, ez? Justo martxoaren iruan egun egun egiten zituen Franco diktadoria hil zela, inestabilitate handi politiko eta ekonomiko handiko gari bat, ez? Non petroleoaren krisiak eragin handia zeukan, inflazio handia, ez da inflazio terminoa erabiltzen da askotan, ez? Krisi honetaz aritzeko, eta bueno, beste gizartu gabe, ba, errepresioa, askatasun falta, eta bueno, guztiok ezautzen dugun erregimen frankistaren ezaugarri guztiak. Martxoaren iruko borrokek izan zuten indoargunetako bat zen, austura argi bat zegoela, ez, erregimenarekiko, momentu horietan legala zen sindikatu bakarra, sindikatu vertikala zen, eta langileek hasieratik apurtu egin zuten sindikatu horrekin, ez, asanbladetan nahiko, osea, oso borroka horizontalak izan ziren, hasiera batetan enpresetan biltzen ziren modu asamblearioan, eta gero bazauden batzorde representatibo batzuk langileek aukeratzen zituztenak, eta hauek ziren ba ugasabetekin eta negoziatzen zutenak. Baina izan zen ba guztiz austuraren aldeko apustu bat, eta erregimenak ere bere momentuan holan hartu zuen, ez? Esan bezala ba aurretik bi greba egon ziren, eta horrela heldu ziren langile guzti hauek ba martxoaren iruko greba egun horretara. Greba egun horretan bertan lehenengo manifestazioak egon ziren goizean Avenida del Generalísimotik, ez, gaur egungo Avenida kaletik, eta hor ja egon ziren lehenengo istiluak eta lehenengo bala zauriak, emakume bat zauritu zuten bakale horretan lan egiten zuen pisu batetan, eta bala bat sartu zen leiotik, eta bere izan zen lehenengo zauritua. Gero arratsaldeko bostetan zegoen deitua Zaramagozoan, San Francisco Elizan, asanblada bat arratsaldeko bostetan. Lauterdiak aldera polizia inguratzen hasi zen, ez? Eta ba bueno, bertan zegoen jende guztia elizara sartu, eta poliziak ekin zuen kanpoan zegoen beste jende guztia sartu alizatea. Abisua eman zen eliza hori desalojatzeko, barrukoek esan zuten ezin zutela hori desalojatu, 4.000 pertsona zeudelako barruan, eta poliziak inguratzen zuen, ez, ateratzen baziren ba hori masakre bat izango zela, eta bueno, kepoteak bota zituzten, hasi ziren eliza gaseatzen, jendea hasi zen alzuen moduan alzuen moduan elizatik irtetzen, eta bertan izan zen jotzen balaz eta tiroak botatzen hasi zirenean, eta ba pizkat erantzuna izan zen egun horretan bertan hiru eraildako egon zirela, eta hurrengo egunetan ba beste bi pertsona hil zirela, ez, Jose Castillo eta Bienvenido Pereda. Horretaz gain martxoaren iruko sarraskia nolabait salatzeko Espainiako estatu osoan deitu ziren manifestazioak, eta martxoaren 6an Tarragonan Juan Gabriel Rodrigo Nafo erail zuten, eta Basaurin martxoaren 8an deitu zen greba, Euskal Herrian deitu zen greba orokor batean Vicente Anton Ferrero erail zuen poliziak, ez? Horregatik guk beti esate dugu martxoaren 3an 7 eraildako egon zirela. Eta guk askotan hitz egiten dugun memoriaz, ez, pizkatitz joko horrekin uste dugulako memoria badela bizirik iraun behar duen termino bat, ez, bereziki martxoaren 3an. Ez dela memoria enkapsulatu bat izan behar, baizik eta gaurkotasunez eraman da bizirik iraun behar duen borroka bat dela. Eta guk bai egite dugula sekuentziazio bat, uste duguna nahiko ondo aztertzen duela martxoaren 3arekiko gertatu izan diren gertakari batzuk, ez?
hasieran hirurogeita hamaseitik 83 arte bazegoen nolaiteko debate batez erreforma eta austuraren artean zer egin bazen erregimen frankista horrekin, geroago bai 84an PSOEren PSOEk hauteskundeak irabazi zituenean edo nolabait onartu zela erreformaren garaipen bat, eta geroago ikusiko dugu honek baduela eragina martxoaren iruko martxoaren iruko hainbat esparrutan. 2000 urtetik 2010 arte memoria historikoaren estanda bat sortzen da, ez? Memoria historikoaren legearen estaiden baitan etortzen dena, eta 2011-tik gaur egune arte, nola baiteko 78ko erregimena krisian sartzen da, ez? Eta hor nola baita ere kontakizun ofiziala kolokan jartzen da, eta irekitzen dira analisi edo eztabaida interesgarri asko. Zentratu nahi dut pixka bat ez martxoaren iruko elkartea inguratzen duten inguratzen duen kulturgintzaren esparroan, uste balako nahiko oparoa izan dela, ez? Bai liburu, dokumental eta beste mota batzuetako artelanekin batera. Liburu asko idatzi izan dira, ez? Bai 76ko urte hoietan, bai eta gaur egunera bitartean, hoietako batzuk liburu historikoak edo kontakizunak, ez? Momentuko kontakizunak, beste batzuk auzo baten historia kontatze dutenak, eleberriak, ez? Lehenengo pertsonatik edo kolektibotik idatzitakoak, informeak ere egin dira, eta pixkat oso anitza da martxoaren iruko kontakizuna liburuetatik aztertuta, ez? Azken aldian ere genero ikuspegitik eta ikerketa batzuk egin izan dira, baita ere pixkat hainbeste ezautzen ezen esparru horretan ere lehen planora eraman izan duena, ez? Eskutuan zegoen lan eta saretze guzti hori, baita ere kulturgintzan berdina, ez? Bai 76ko irudiekin, bai azken aldian dokumental asko egin izan dira, musikarekin zerikusia dutenak, ez, adiez Luis Jakekin eta Kampanas Amortzekin abestiarekin zerikusia duen La Revolta Permanente dokumentala, nahiko, ito bat markatu zuena dokumentalen arloan, eta kulturgintzan ere, nolabait bere biziko garrantzia izan zuen publiko orokor batentzat edo zineman eman zen Vitoria 13 de marzo pelikula, ez? Bai suposatu zuela, ezautzen zuen jende askorentzat edo nola baiteko lehenengo hartuen man bat izatea behintzat. Eta ere garrantzitsua izan zen Gasteizko herria asko implikatu zelako, ez? Bertan parte hartzen, zuzendaria goratzen dut ere esaten zutela, pixka jendea gora etorri zela eta grisa kolpatzen hasi zela eta historia zela holan. Baina egia da gauza polit bat izan zela ez ikustea Gasteizko herria zelan inpublikatu zen, baita ere pelikula honekin bere sentitzen eta bertan parte hartzen, aktibo izaten. Eta nolabait ere martxoaren iruko elkarteak lan handia egin du martxoaren iruko musikarekin. Kampanadas Amortze hasi zena, ez, Luis Jaken abesti eder horrekin, eta nolait amaitu edo zena 2023ko manifestazioan bertan Zugea gara abestia aurkeztu zenean, naiz eta azken asteetan edo jaso izan ditugun beste bi abesti.
guztira, bueno, hau eskirago, beste bi falta dira, baina 43 kanta egin izan dira guztira. Martxoaren 3ari buruz edo martxoaren 3a aipatzen dutena, hemen ere polita da generazio bakoitzak baduela bere abestia, ez? Zaharrenik bak kanpanada zamortz, nire adibidez bada betagarrirena, eta bueno, supongo etortzen direnentzat ere izango dituzte, esango dituztela beste referente musikal batzuk. Eta hemen duzu pixkat lista guztia, eta ba, pixkat lehen aipatu dugunera bueltatuz, ba, ikusten da nolabait ere sekuentzia zo historiko horikin zer ikusia duen zerbait dela, ez? 76 inguruan, 82 arte abesti asko egin izan zirela, baina gero utxune, izugarri handia dago, ba, 2000ko hamarkadara arte, 2006 arte batik bat badago azkunde handi bat, eta batez ere 2000, bueno, azken fasean, ez, 2018tik eta baiaia urtero abesti bat baino gehi ateratzen da martxoaren 3aren inguruan, ez? Gainera, ba, bueno, oso anitzak termino musikaletan. Horregia da, ba, bueno, hemen ikusi dezakezue hobeto, ez, 2013tik gaur egunera arte baiaia gazta horren erdia produzitu edo sortu izan dela, eta gaur egun ere, oraindik ere, holtzetan ere, ematen dela ezberdintasun oso handia, ez, gizonezkoen eta emakumezkoen artean, ba, abestien sorrera horretan. Bestetik, ba, bueno, ez nahiz asko lozatuko, baina, bueno, memoria aktivismoa ere nahiko handia da martxoaren 3ko elkartean, ez? Bai manifestazioetan, bai bizita gidatuetan eta bar, lan handia egiten da ikastetxeekin eta gazteekin batera, ba, transmisio, ez, martxoaren 3ko elkartearentzat oso garrantzitsua baita transmisioa. Hemen ikusi ditzakezue nolabait martxoaren 3ko bizita gidatuek daukaten izan duten azkundea, ez, pandemia dela medio baita ere, baina bueno, aurten ere justo borobiltzen ari gara azken datuak, eta aurten ere nolabait handitu egin dira, gorantzoan joera ba argi batetan, eta baita ere, ba, bueno, justizia edo impunitatearen aurkako borrokan, batez ere Argentinako kereiarekin eta Martin Biaren aurkako bueno, impunitatearen aurkako diskurtsoarekin. Hor ikusi genuen, ba, 2018an sortu behar zela tresna berezitu bat edo berezi bat jorratuko zuena San Frantziskoko eliza, Zaramagako eliza hori desakralizatuta zegoena jada, sortu behar zela memoria espazio bat bertan, ez, ikusten genuen oso beharrezko bezala bertan memoria zentro bat eraikitzea, eta hori dela eta, ba, bueno, dinamika handia eta dinamismo handia izan duen elkarti bat izan dela, itzaldi askorekin, hartu eman askorekin. Hauek dira egin izan diren aktibitate guztiak, ba, bueno, zentratu nahiko nuke batetik egin genituela jardunaldi batzuk memoriak, espazioak eta kolektiboak lantzen zituena, ez, ikusteko pixka diseinu bat egiteko ea zela nahi genuen espazio hori izatea, eta lehen aipatuan memorian kapsulatu hori ez genuen ez sortu nahi, baita ere nolabait bagarkotasunera eraman ditzaketen diskurtso batzuk landu nahi genuen, ez? Espazioz de memorias, Latinoamerikako kasu ezberdinak aztertuz, edo atzoko eta gaurko migranteak, ez? Nolabait ere, hildo atzotik eta gaur egun erarte datorren hildo hori jorratu nahian eta gaurkotasunera ekarri nahian ere problematika hori. Hortik ere, ba, bueno, sortu zen liburu bat, ez, memoriak, espazioak eta kolektiboak izena zuena, ba, pixkat diseinu hori egin nahian, eta baita ere sortu da dikotomia bat, ez, batetik instituzioak, berandu heldu direla honetara, baina, bueno, apuntatu izan direna baita ere, ez, baduzu hor argazki marabilloso bat kriptan, ba, bueno, Eusko Jaurlaritzako udaletxeko eta Arabako Diputazioko eta Pespiku apespikoarekin, ba, pixkat protokolo hori sinatu zutena, ez, hasieran esaten ziguten ezinezkoa zena, ba, bertan baliotu izan zuten, eta bestetik, ba, bai martxoaren 3ko biktimak edo
lortu izan zutela, ba bueno, hor ere agendan kokatzea eta lortzea espazio hori aurrera eramatea, bai eta hitzarmen bat lortzea oso garrantzitsua izango zena, ba gaur egon egiten ari dugun lan hori egin ahal izateko, ez? Nolabait mai bat sortzeko egonkorra izango zena instituzioen eta biktimen artean elkarlanean lan egiteko. Hori dela eta, ba bueno, pixkat modu laburrean sortu izan egin ditugun edo egiten ari dugun lan guzti horren artean hasiera batetan inventario lan batzuk egin izan ditugu, ez? Martxoaren 3arekin zer ikusia duten liburu guztien inventario bat eta aldizkari guztien inventario bat, 108 liburu eta 55 aldizkari momentu zeren eta oraindik geratzen zaigu batez ere aldizkarietan gehiago lan gehiago egiteko. Eta bestetik, beste inventario batzuk, biktimenak eta objektuenak, ez? Biktimek edo jaso izan dituzten edo gordetze dituzten objektuenak. Eta bueno, biktimen kasuan ere zentratu nahi genuen, banon jaio ziren, non bizi ziren, momentu horietan, zertara lan egiten zuten, ea militantziarik zuten momentu horietan, ea gerora militantziarik izan duten, ez nola egiteko datu base bat sortu aldera eta konparatzeko gerora ba, bueno, beste ikerketa batzuk baliatu alizate aldera. Hor ere, ba, dohaintzan edo jaso izan ditugun objektu nahikotxo daude, hasi besterik ez du egin, baina bueno, ja dohaitzan eman ziguten vietnamita bat, ez? Momentu horietan ba fotokopiak eta notiziak ateratzeko tramankulo hori, gehien bat fabriketan edo kokatzen zena, ez? Klandestinoki ba zarata asko egiten zuen, ez? Ba, bertan produzitu alizateko, baita ere libreta bat balaz santzu bat duena. Horrek oztopatu zuelako pertsona bat bala zauritua izatea, eta bueno, garaiko kepote batzuk, besterik gabe. Baita ere, ba, bueno, lortu izan dugu material asko, ez, bileren makta, langileen bileren akta batzuk, apaisek eta gordetzen zituztenak, baita ere material judizial asko, ez, bai garaikoa eta bai beranduagokoa, naiz eta inoiz ez den justiziarik aurrera eraman, ba, bueno, impunitate hori nolabait neurrian jartzen duten dokumentuak direlako. Eta ja amaitzeko, minutu batetan, ba nolabaiteko hausnarketa bat gazteen eta memoriaren artean, ez? Uste balako martxoaren 3a badela gazteekin gaur egun nahiko ondo konektatzen duen memoria esparru bat badela, ez? Nik askotan esaten dut, ba Francisco Aznar Clementeren adinarekin hasi nintzela pizkat inplikatzen edo, bueno, politizatzen edo Romualdo Barrosoren adinarekin inplikatu nintzela gehiago martxoaren 3ko elkartean, eta gaur egun ba Pedro Maria Martínez Ocioren adina badudala, ez? Asko konektatzen dute, ikuste duzuen bezala, oso gazteak eta bueno, bizitak egiten duten askok badutelako adin hori, ez? Eta sentitze dute asamblea horretan bertan egon ahalko zirela, ba orain dela ia 50 urte, ez, momentu historiko horretan. Badago konexio oso fuerte bat, baita ere, ba martxoaren 3ak urtero presentzialidadea handia duelako kaletan, ez? Jakin izan duelako konektatzen atzoko eta gaurko borrokekin, ez? Ez bakarrik martxoaren 3ko manifestazioa ez da bakarrik gogoratzeko manifestazio bat, baizik eta gaur egungo langatazken eta arazo sozialen adierazleetako bat, ez? Urtero berritzen da mezu hori eta gazteek ere badute presentzialtasun bat eta antolakutzan parte hartzen dute. Ere oso garrantzitsua da martxoaren 3ak egiten duen lana ba transmisio horretan, ez, eta lehen Samarak aipatuen erastunen horretan ere haiek sentitze dutelako, ba bueno, bere momentuan haien gurasoek, baina gaur egun iaia haien aitona monek, ez, Gasteizen edonork, garai horretako edonork badaki non zegoen momentu horretan, ez? Badaki elizaren barruan zegoen, kanpoan zegoen, laguntzen zegoen, gero hiletan egon zen, eta
nolaiteko transmisio hori oso oso gertutik heldu zai, ez? Ba, delako baita ere memoria bat, ba, bueno, memoria migrante bat dena, inbatetan memoria feminista bat dena, ez? Saretze guzti horren diskurtsoa heltzen zaielako, lan baldintzen hobekuntzaren eta askatasunen aldeko baborroka batzuk direlako, eta nik uste haiek nahiko gertu sentitzen dutela eta nahiko erraz salto klik hori egite dutela, ez, haien memoria, haien gaurkotasunaren eta 1976ko memoria horren artean. Beraz, honekin bukatzen dut eta eskerrak ematen, eskerrik asko.